2015 indarrean jarri da eutanasia lege hau, lege oso aldarrikatua eta oso lege berria, ez dagoen gainez inguruan horrelako esperientzia handirik, eta planteatzen zituen egoerak bi dira nagusiki. Beti ere gaixo dagoenaren borondatearen arabera, bata da oso larri gaixo dagoen persona batek heriotza oso gertu duenak erabakitzea, bukatzea. Baina beste egoera da, hain gertu heriotza ez duen, baina oso larriki gaixo dagoen personak erabakitzea heriotza dela bere hautua. Beraz, planteatzen diren erronkak, bi egoera hauetan oso handiak dira, kulturalki planteatzen diren erronkaz gain, planteatzen direlako prozedura nolako izango den, gaixoaren bere borondatea aurrera emateko prozedura nolako izango den, objesio eragozpena, kontzientzia eragozpenak ze indar izango duen eta nola plantatuko den, norri izango den, ze profesional izango den arduraduna heriotza hau gauzatzeko, zuzenbide penalak nola erreakzionatuko duen egoera hauen inguruan. Ondorioz, arazo multidisziplinarrak, oso sakonak, eta guk udako ikastora honetan, Euskal Herriko Unibertsitatetik, Giza Eskubideen katedran, eta heriotza duina elkartearekin eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin babesean antolatu dugun ikastora honen helburuak dira